Egunon, Jorge. Egunon bai. Esan jendiai izena bizenak, nungo esaren, da, pixkat testu inguru. Bai, ni Jorge García naiz, irundarra, 25 urte askat, eta txerrendulariak.comeko arduraduna eta sortzailea naiz. Ni beti anik ibili naiz txerrenda ingurun, txerrendularian nintzen, behe mailetan, eta orain duela ja urte asko, baina orain batez ere proiektu honekin nabil topera. Eta txirrindularitzatik aparte, zetan ikusi aldugu, Jorge, zeintzu dira zure afizioak, txirrindularitzatik kanpo, Azkenen txerrendularitzatik kanpo, baina bai bideo gintzan edo irudi gintzan beti argazkitan eta batez ere itxaso aldetan ibiltzen naiz argazki ateratzen, eta gero, danoi gustatzen zaiguna, noizbenka lagunekin egotea eta parranda batzuk inkluso egitea noizbenka. Eta txirrindularitzakin zure binkul hori zelan hasten da? Badau errudunen bat zu txirrindularitzan edo sarautu edo azteko? Txikitatik aitakin beti danik bai nostego klasikoa eta baita ere bidazoa itzulia eta Euskal Herri inguru honetan, bidazo inguru honetan izaten ziren lastaretetan area juten ginen ikustea, eta azkenen beti maite minduna kirol honek, Euskaltel hasierako garaian hor ibiltzen ginen lasterketak ikusten telebistan, eta azkenen beti nik aitak erakutsi zidan kirol lau maitatzen eta nik jarraituet. Oso txikitan hasi zinen bizikletan ibiltzen eta konpetitzen, bai? Konpetitzen baimendu gintuzten urtean 5. mailan, LH-ko 5. mailan, alebilen urteetan, altzala, hemen Gipuzkoan, eta hor hasi nintzen Irungo txerrendulari elkartean lasterketak egiten, zirkuito horietan eta bar, eta orain arte 8 urte egin ditun txerrendulari lehiakor bezala, gutxienez lasterketan irtetzen nintzala, eta gero 27 mailara pasatzeko garaia iritsi zanen, ikusi nun, ez zala nire tokia tropel barrua, baina nire proiektua zita zegoen, txerrendulariak zita zegoen, eta beste bultzada bat eman genion eta aurrera egin nun horrekin. Eta zure unibertsitateko momentu horretatik da txirrindularia zeo, karo, porque dana batera zizan, ez? Osa, zu unibertsitaten zuzenean, ja txirrindulariak errealitatea zan. Osa, zuk ez dozu txirrindulariaketik kanpo ez dozu beste lanik euke. Txirrindulariak 2010 urtean hasi zan lehenengo bidearekin, hau da, DBH-ko lehenengo kurtsuan nengoen lehenengo bideoak egiten, egia da, nahiko bideo eskazoak dira, hortik galduta ere Peiola Berriak irabazizula lehenengo lasterketa hori, orain begirandun dagoen. Esaten dizugana, pixkanaka garatzen edo garatu dudan proiektua da, unibertsitatean txerrenda utzi eta egia da geroz eta profesionalizatuago egon dela, ezagutza gehiagorekin eta esperientzia gehiagorekin, eta egia da proiektu hau hor ez izala, baina beste lan batzuk eduki ditut, Euskal Herriko jende asko bezala barra baten atzian egon naiz, eta baita ere txerrendulariak ez da soilik lan bakarra, egia da denbora gehiena kontsumitzen digana da, baina gero ere denbora asko pasatzet argazkigintza mundun, dozein modu da, bai estok argazkigintza, paisagintza, erretratu, inkluso korporatiboak egin izan ditut, beraz, azkenen, edozein autonomo berri bezala, ate asko jotze ditut dirubia. Imaginatzen zuetako, obviamente oso garrantzitsua dela enpresen ekarpenak, enpresen kolaborazioak, azkenean proiektu bideragarri izateko, aurrera juteko, zelako garrantzi daka zuetako bertako enpresek, edozein enpresek zurekin kolaboratzea. Alde batetik, eta agian ez da ondo esatea, edozein autonomo berrik, esan dizuen bezala, ate guzti jotze ditu dirubila, hori argi dago. Baina ez, holako proiektu bat ez da oso sonatua, Euskal Herri mailan ez oso ezagutua, eta laboral kulturaren eredua edo adibidearekin argi dago laboral kulturarentzat gure proiektua bestea ez dela bere marka zabaltzeko edo bere marka sustatzeko modu bat, baina bai dela eurek ulertzen dutena da Euskal txerrendularitza babestea. Ez da marketing kontu bat marka zabaltzeko, beste bide batzuk daudelako,
euren helburua, kasu honetan, da proiektuak sustatzea ingurugiro eta testu inguru egokia emateko euskal txirrindularitzari, eta hori laboralkuntza bezala beste hainbeste markak egiten dutela, talde txikiak babestuz, lasterketa txikiak babestuz, askotan talde horiei babesa ematea diru gastua da, baina ekarpen gutxi emango dizuna, hori argi dago. Baina horrelako proiektuak babestea eta batez ere Euskal Herrian egitea, badauka auzolan kutsu hori, danon artean guazen gure gizarteari eta gure testuinguruari ekarpen handi bat emateko. Eta nik uste hori dela oso garrantzitsua. Ez gea, gainera euskaraz eginda, ez gea ikaragarrizko proiektu bat, askotan audientziak ez dira ikaragarriak, baina bai gure inguruari eta gure txirrindularitza kirolari ematen dioguna bai oso garrantzitsua dela, nahiz eta agian askotan jende kopuru eskasera iristen gara batzutan. Adibidez, urte horretan, aurreko denboraldian bai, baina urte horretan justo, pandemiaren urtean, nire diru sarrerak txirrindularitzan 0 izan ziren, YouTubeko komisio txikiak eta listo. Eta neguan zer planteatu nuen, aukera nekala hau ja baztertzeko, edo apostuetan serio egiteko, une horretan baina neukala uneko dedikazio egiteko momentua. Eta apostu egin nuen iazko urte hasieratik apostu serio egiteko proiektuarengatik, eta iazko urtea bikain atera zen, audientzia maila ikaragarriak, ez genuena inoiz lortuak izan da, eta diru sarrerak hasi ziren, eta batez ere laboralkutxa edo beste erakunde antolatzaileen babesarekin ikusi nuen bideragarria zela, eta negu honetan lan egin dugu iazkoa mantentzeko eta aurten ere zabaltzeko, eta orain bai argi geratu zaigula proiektu hau bideragarria dela. Azkenen 12 urtetan lan egin duguna orain bai lortu dugula egin batean dela proiektu hau bideragarri egitea. Orain gakoa da iraungaitza egitea. Da galdetu ditut nesken inguruko txirrindularitzei buruz, sentsazioa da, gerozta, maila handiagoa izaten ari da, baina konpetiziotik kanpo gero ikusten ditutela, gerozta neska gehiago animatzen dira zela bizikletan ibiltzea. Zelan ikusten duzu euskal txirrindularitza, emakumeen euskal txirrindularitzaren osasuna momentu? Emakumeen inguruko edo zer bezala askundean dagoela. Egia da oraindik ere ezberdintasun handiak daudela, emakumezkoen euskaldun txapelketa tropel oso bat izateko juniorrak eta 23-koak eta eliteak nahastu behar direla. Hori ez dela pasatzen mutil eta mutiletan bakoitzak bere lasterketak ditu, eta inkluso batzutan lasterketa baino gehiago egun bakarrean. Argi dago emakumezkoen txirrindularitza garatzera joan behar duela, eta askoz ere garatu dago profesionalagoa, egin batean, eta batez ere zabalagoa. Oraindik ere, eta tamalez asko falta da. Ez dugu ikusiko oraindik ere berdintasuna, oraindik ere kostatu zaigu ikustea. Nik argi erakusten dut nire bideoekin. Iazko bideo guztik top bideoak mutilenak dira, baina hori urtero pasatzen da. Zaila da emakumeen bideo bat mutilen bideo baten pari egotea. Iazko duela jair urteko Donostiako klasikoan argi ikusi zen. Uste nire mutilen bideoa 20.000 ikustaldi izan zituela. Neskena 1.000. Hori argi dago. Ziklosean ere argi ikusi dugu. Emakumezkoen lasterketa batek ikustaldi gutxiago izan ditu mutilen lasterketan garai izan den elkarrizketaren bideo baino. Beti mutilak askoz ere mugitzen dugu. Eta egia da eta bideontzat zaila dela emakumeengatik apostua egitea jakin da, etekin edo ikustaldi gutxiago lortuko ditugula. Baina apostu egin behar dugu, hori oso argi dugu. Eta baina berri galdetuko ez dut. Komentatu hori olako punto fuerte bat dela emakumeen asuntua zuregan. Eta beste bat uste dela edo ezberdintzen dutun zoze dela euskararen erabilera. Komentatu dugu, eta nik zure biditxoak ikuste ditutela, askotan igual izaten dira elkarrizketak bai ingelesez o frantsesez ez hor bazken, baina rotuluak izaten dira beti euskeraz, eta Donostiako klasikoa da nien euskeraz izaten da, eta kanpoko jente asko ikusten da,
baina zu galare, mantentzen zara euskeran erabileran, da, ze garrantzia daka zuretako eta txirrindulariakeko proiektuan dako euskera gutxean izateko, zein da euskeran garrantzia proiektuan? Hori ezan hasierako autua izan, eta hasierako bideak guztien badituzu erdaran daude gehienak. Baina denborarekin konturatu nintzen, Euskal Herrian egiten duzun zozer, Euskal Herri mailan, euskaraz izan behar duela lehenengo. Eta gero ere baditugu kanal bizi gazteleraz eta inoiz ez dakat inolako arazoik ingelesez, frantsesez edo gazteleraz iteko elkarrizketa bat egin behar dira. Eta hizkuntzak ezagutu behar dira. Euskal Herrian gaude, beraz horrek ja justifikatzen du euskaraz egiteko. Ze ez dago beste hizkuntzarik Euskal Herri osoan hitz egiten dana. Edo Euskal Herriko osoana dana. Gaztelerako Euskal Herriako eta iparraldean frantsesa. Baina euskara bakarra da Bidasoaren eta Pirinioen bi aldetatara hitz egiten dana. Badakit eta perfectamente justifikatu dezaket datuekin, euskaraz egiteagatik edukia gutxiestuta dagoela eta jende gutxiagora iristen dela. Baina orain gehiago konturatu naiz edukiaren ikusgarritasuna ez dela importantea. YouTubeen oso kru dela hortan. Ingelesa eta euskara batera jartzen ditula eta zeinek irabazten duen gehiago. Gaine, amaitzeko, ondo iruditzen bakatu bengotu de Bai. olako galderak da erantzuna laburra. Vale. Txikia zinaneko idolo referente bat? Laiseka, Samu Sánchez eta Armstrong. Eta bertakoa Juan Magarete. Elkarrizketatu duzun pertsona bat da intimida hoin dutuna. Intimidau? Saia nintzen, bere garaian kontadorrekin, zinezkoa zen, hasieran Manolo Saiz eta Miguel Madariaga. Izen handiak zialako, pero ultraturbilera pertsona normalak dira. Da elkarrizketan bat dakazula memorian grabata, edo zein arrazoa gaitxik. Memorian grabatuta. Oain azkenekok, ze oain banago bueltak ematen, edo egin behar ditudanak orain, seguramente duela 3 urte, 2019ko Donostiako klasikoan, aurkezpen egunean nola alzin nintzen bat alde guzti elkarrizketak egiten, eta lortu nuen momentu batean jeitzen arietako bat eta banbleuten kamera horren biak batera izatea. Azkenen, Yates duela gutxi iturrean, ezakitzen bat eta paira hasi zituen, eta mameluuten gira irabaztetik zeta horren, eta horiek alde batera izatea kamera horren, ohore handia izan zen. Da gehien disfruta duzun lasterketa? Etxekoa beti, Bidaso itzulia. Gehien disfrutatetena da etxeko errepideak dira, eta txerrena ibiltzen naiz errepideak direlako. Eta oraindik elkarrizketatu ez duzun pertsona bat, baina nahi duzun elkarrizketa. Mikel Landa, elkarrizketa patxada egitean, ez da karreretan egin izan diot. Eta, badago jende asko, Euskal Herri mailan egia da, geroz eta limite gutxi da euskadala. Baina badaude eta etorkizuneko jende asko dago elkarrizketatu beharko dudala. Da, elkarrizketatu edo ez duzun elkarrizketatu pertsona bat, baina asko harritu dutuna. Pertsona ikusterakoan, edo entzuterakoan, edo... Argi dago, Indurain ikusten duzun lehenengo aldia. Bakizu zein dan zure bideoa bizitak egiten dituna? Bai, 2019ko Euskal Herriko itzuliaren 2. etapa, gogorra izan bukatu zela eta La Filipek irabazizula. Zumarratik atea zian. Zenbat? 20.000 inguru. Zenbat bideo publiko duzu soin arte, bakizu? YouTube nik ez, 1000tik pasako ja. Iaz, soilik iaz, 500 gora. Zenbat elkarrizketa egin duzuz, soin arte? Jakin ezik. Elkarrizketa fun bidea ez daula, esango ja 30-40 inguru, baina gero lasterketetan ezkezin ez guakin. Batxutan oso korte askarra dira. Eta azkena, inbiozu entre comillas apostu bat, zein izango da Euskal Txirrindularitzako urrengo izarra, bai mutietan, bai nesketan. Urrengo izarra edo urrengo izena hasikoana entzuten? Izen arki bat esan barko banu,
Hala, esan hanburu esango nuke, ze Euskal Txirrindularik duela urte asko iritsi ez digan tokia iristeko aukera daka. Hau da, Belgikan eta Holanda eta inguru horietan lasterketak irabazteko. Eta geho ez dakit, ez da pertsona bakarra izango, eta bueltatzen naiz lehen aipatu naizen pertsona horietara, ermita gainatik ateakako jendia, eta belaunaldi hori, bai Idoi Eraso, Naro Fernandez, Laia Puigdefabregas, Irantzueloki, eta bere adinkide guztik, laboral kutxan daudenak eta ez daudenak. Ze agian ez dakit noraino iritsiko dian kirol mailan, baina uste dut eurena izango dela lehenengo belaunaldia Euskal Txirrindularina profesionalak izango direnak. Eta horretarako biden daude eta argudioak ematen ari dira. Beraz, kirol mailan agian ez dute asko lortuko, baina ahal badue hori lortu profesionalak izatea, dirua irabaztea txirrindularitzarekin, hori emakumezkoen txirrindularitzatik kristun irautzen zango zen eta hori da gakoa. Kirol mailan, Idoi Erasok erakutsi dozen maila dauken, Laia Puigdefabregas oso indartsu dator, eta Naro Fernandez oso ondibili izan diaz, eta euren inguruan dauden guztiak. Baina, argi dago, belaunaldi hori eta bere adinkide guztiak Euskal Herri mailan aukera dituela lehenengo belaunaldi izateko, profesionalak izateko Euskal Herrian. Eta hori, ikaragarria litzateke.